Kirola ongizatea, ez? Nolabait bizitzan, osasuntsu eta psikologikoki gustora mantentzeko modu bat, eta asko laguntzen duna bizitzako beste aspektu askotan. Eraikuntza edo urbanismoak izugarrizko eragina dauka ariketa fisikoa eta kirolean, ez? Zumaia batian ingurune naturalak eta urbanoak izugarri laguntzen du edo baliabide asko eskaintzen ditu kirola egiteko. Ez bakarrik kirola aisialdi moduan, baizik eta mugikortasun moduan edo bizi moduan integratzeko. Eta hori begibistakoa da. Zumaian asko ikusten da deslizamenduko kirolek berez badutela kriston garrantzia, ez? Hemen itsasoak eta beti surfak ere izan duen garrantziagatik, edo gero uretan arraunak edo piraguismoak, baina baita ere umeak geroz eta gehiago ikusten dira mugitzen alde batetik bestea, bizikleta beti egon da, baina orain patinetea, patinak nik uste geroz eta integratuagoa daudela. Nik uste dut emakumeei eragiteko modua daukana, adibidez kostaldeko herri batek eta bereziki Zumaiak, ez da azkala hainbeste aldapa getaia bate bezala, ez? Da azkenian argiztapena eta irisgarritasuneko bide guztiak garbiak dira edo integratuta daude nolabait bizi moduan, ez? Orduan bisibilitate askoz ere handiagoa dago eta aukera handiagoa dago kanpoan kirola egiteko, naturarekin harremanetan, ingurune urbanoetan, Santilloko dunetan, hondartzan, askoz ere nik uste handitu egiten dira aukera kirola egiteko, ez? Eta emakumeentzat baita ere hori bisibilitateagatik eta espazio gehiago dagolako eta asko erabiltzen delako kanpoko espazioa bizimodurako. Eta orduan horrek ere jabekuntza bat ekartzen du, ez? Gorputzarekiko jabekuntza eta, elkar bizitzan baita ere. Gu gaztetan, gure gaztetan denboan zan, mendila eta ibili eta horrelako. Eta gero gu dantza. Dantza erakusten ibili ginean, urte askoan. Gero hori, poliki dolde gintzanean, gainare jauniak edako eskortutan euskan, nahian pixka liberatu sentitzeza eta talia juntatu eta orduan hasi izan gehien bat. Hasi ginean gimnasian, mantenimentoko gimnasian. Hain gutxi izatian, beti ere, hau nahi guaz, zertan nahi da, nor ez duk kalte egiten. Gu nahi baldin badeu, onja desberdina da. Berez, berdintasunik ez dago, baina gure garaian ez da ondo ikusia ere. Baina, hortik pasa egiten da. Oain, amatasuna nolabait mugatu egiten du hori bai. Gitxienez, aztien ipini egun batzuk eta jun, obligazio bestela gaur, bilar, etzi, ez. Eta taldian, azten baldin mazea hobe. Porque taldekoa beti ere, bakarka baino hobia da taldian. Gaztiak gustatu behar zaio, baina ez exigitu gehiegi. Nila dazkat biloak, eta kirolaria dira. Eta beti ezatea. Ez pentsatu konpetizioa. Pentsatu ondo pasatzea eta ikasi. Hori da importantiena, ikastia. Eta gogoz ibiltzea. Hor bado edade txoro badana, lotza ematen duen edade hori gortik arraskadi pasatzen ginen nola da. Nik hori usten dut hori izango da, ez dakit. Porque beste gainuntzien beste esplikazioik ez dakar. Porque iteko gai dia. Iteko gai dia. Emakumea gai da, iteko. Nahi ala iruditzen. Taldean lan itea, azkenean besteakiko errespetuz ere,
Disiplina gehiago jartzen duzu zure egunerokotasuna, ez? Talde lan azkenean balore hori lantzen da, bai neure buruatik, baina bai albokoangatik ere. Guk adibidez, justu osatzen dugu trainerua, eta orduan beste balore batzuk inkulkatzen ditugu, ez? Aurrera ateratzeko, baina igual mutietan bada honez jende kopuru hori behitzen dute rendimiento máximo, ez? Da guk azkenean talde bat egin behar da, hasieratik hasi danez, talde bat egin behar da, sustraiak, sendotu behar dira, eta horren arabera, pausoz pauso, helburua lortu. Erabiltzen duen materiala azkenean tradizioz inkulkautako gauza bat, eta karo, bere garaian gizonezkoak itezeten. Ez dago egokitzapen bat trainerurena o materialena arraunena. Ez da ikerketa falta da azkenean, esateko, neurri hau neskantzako hobeto da. Materiala arrauna, pixu hau ez dakize, neskantzako egokio izango litzake, eta hori falta da. Dago margen hori, 17-20 tarte hortan, edade hortan, nesketan jonazo handia egoten dana, uste dutelako askok ikasketengatik edo posiblemente juergagatik ere, haitu dalako, hori. Eta ni pertsonaki utzi nuen, kanpora joan nitzalako ikastera eta ikusten nuelako beldurra. Baina ikastera nitzala, konturatzen nintzen, igual entrenatzen nuela. Ordu igualak, egunero juten nintzen gimnasiora edo korrika etxera, eta esaten nuen, hola ebiltzeko, sakrifikau berkoen negua nire kontura bakarrik entrenatzen, eta gero udaran etortzen ari zenean, bestiekin egokituko nitzakela. Eta azkenean beldurra zan dena. Ez iristia edo... eta horregatik gero bueltan hasi nintzen berriro eta... Nik oztopo nagusi zen, nesketan ikusi izan detena izan da, gehien bat hilerokua. Hilerokua azkenean defentsa jatzko zaizkizu odol asko botatzen badute jendeak, anemia batera jaisten dira, orduan debilidadea dauke, ezin debe ondo entrenau, eta anemikamente ere jogoten dira. Eta horrek ere altera goiten dago. Eta nesken artean hainbeste gaudenak, igartzen da, bat aserre daula eta esatezu, bakigu nundi goan, baina. Eta gero emakumeetan oztopo handiena ikusten dena da haurdunaldia. Azkenean, gu haurdun gaudenean, kirolaitea dago, moderatu inberdazu, baina arrauna adibidez ezin dezu egin. Igeriketan hasi nintzen, hasiera batean bakarrikan edo nire kaxak etortzen nintzen piztina. Eta gero oain dela 3 urte edo, suertatu zen polikiroldegian talde bat osatzia, igeriketa entrenamenduai eta trabesiai behira pixkat. Ainoa Murua entrenatzaile bezala izatiak ore bada guretzako azkenean emakume bat hain urrutira iritsi da eta hainbeste gauza lortu dituna, ez? Gainera triatloian baita ere ez dela kirol bat egunerokotasuna edo ohikoena eta ikusita ze mailatikan eta zenbat gauza lortu ditun, guretzat kriston horia da, ez? Azkenean beha dakan garra hori eta aurra jarraitzeiko indar hori eta transmititzei guta hori jolin, haundia. Nik uste emakumeen egoera gizartean sozialki zailtasuna dazkaun bezala, kirolian ere ikusten da umetan igual erdia eta erdiak hartzen dutela parte, eskola kirolan, danean, gero iristen da adin bat, institutu garaian edo, hartzeuela igual jendeak daka joera federatutako kiroleta edo talde handita jutia. Eta askotan igual ez dugu gure burua ikaso egiten eta jarraitze dugu igual lagunak egiten dutena edo hori, badanak balomanoa dijoaz, nire ez dieula igual askotan gure burua ikaso egiten. Orduan nik hor ikusten dut emakumeak berdeula edo babesa, edo talde izaera hori, edo elkartzia kirola egiteko.
udalai bai eskatuko nion, igual gertutasun pixkat, edo behaiek hurbiltzea talde hau eta ez, ze behar dazkaten, ze helburu dazkaten, ze proposamen dazkaten, eta behaiek erraztia gauzak. Emakumea izan o gizonezkoa izan, ez da berdina. Nahiz eta kontrakoa izan, ez da berdina. Zuk ikustezu mutilen partidu bat, eta igual jende pilua dago, markagailoa jartzezue, taberna irikitzea. Da hori ikustezu neskenen partidu bat, eta askoz ambiente gutxi jo do, askotan pasa izan zaigu markadoria itzalita egotia, tabernana ja ez dakit, baino gero klubak beake garrantzi gutxi emate zaio emakumeei. Ez da gota gutxi da, ez berdintasun hori, gota txikillo da, baina oraindik ez dut ikusten berdintasun hori. Mutilak ez dira beti baloiakin ibiltzen, neskak ez dira beti panpinakin ibiltzen, nik amorra ikutzen nuen asko txikitan. Nik alnun, banekin behaiek baino behaiek aina nintzala, eta neska izateatik ezin demostratzia behaiei, ez zaiten justu erutzen bat. Zuko hain baitezu errekleuan, eta bai mutila dabe soka saltuan, bai neska dabe futbolian. Orduan, pixkanaka normalizatzen nahi da, neska kirolian ibiltzia, eta hala izan beharko luke. Sige, behintzat, posten nahi sola ikustiaz. Eskalada hasi nintzen 16 urterekin, egin nuen eskalada ikastaro bat. Hasi nintzen hori Espainiako txapelketetan parte hartzen, eta hor pixkanaka azkenean Espainiako txapelduna izan nintzen. Eta handik salto egin nuen, eta ja munduko txapelketetara eta munduko kopa egitera jo nintzen. Eta horrela, pixkat, pausoz. Dirua ez dut lortu inoiz. Txapelketak irabazten dituzunean diru pixka bat lortzen duzu, baina ez bizitzeko modua. Egia esateko laguntza horiek oso eskasa ziren, eta gaina nire garaian adibidez munduko txapelketa hori eta gero. Haurdun geratu nintzen, nire bigarren alaba jaio zen. Ni beka bat neukan, munduko txapelketan finalera pasatzeagatik, eta beka hori galdu nuen. Haurdun geraltzeagatik, ez da. Gure gizartean, mutil gazte bat kirola egiten eta ikasten ondo dago, oraindik, baina neskantzat oraindik gurasoak edo gizartea espero dute txintxua izatea, ikasten badaude ikasten, kirola egitea edo eta pixkat gidoitikan pixkat ateratzea, ez da. Eta hori oraindik gertatzen da. Eta nik uste dut hor aldaketa hori oraindik ez da eman. Emakume danoi, bultzatzen dituet kirola egitea, animatu, osasunantzako oso ona da, bai fisikoki eta mentalmente zer esanik ez.
eta segur nago engantzatuko zeatela eta adrenalina puntu horrek bizitzeko arrazoi gehiago emango izkizuela. Nik Zumaiako emakumei animatuko nik kirola egitea, benetan kriston jabekuntzarako tresna dalako, askatasuna ematen dulako, plazerra sentitzen dalako, sensazio positiboak ematen ditulako, eta askok badakie ja hori ez, baina bai neska txikiei ere laguntzea horretan ez, bide horretan, eta benetan ongizatea ematen dulako. Animatzen zaituztet emakume guztiai, kirolian parte hartzea, aukera ona da, zuen egunerokotasunak alde batea utzi eta zuen tartetxua hartzeko. Emakumeak nahi badu, alduin, badazka aukerak ibiltzeko adaunean futbolean eskubalean aukera badazka. Inobek ez dio ez izango, asike nahi badu animatzia, ez diola inobek kontra egingo, eta gustatzen bazaio kirola, disfrutatzia eta hastia besteak zizateuen. Andriak eta danak kirolegira, kalian eta kiroleitea ona dela. Lagun artea, kafi hartzea ona da, baina kiroleitea niretzako hobia da. Neskak kirola egitea animatzen dizuet, bizirik sentituko zarete, indarra emango dizue gure bizitza, zuen bizitza aurrera eramatea eta kirola egitea oso importantia da. Beti badago toki bat edo momentu bat zuen kirola egiteko eta disfrutatuko duzu askoz gehiago zuen bizitza.